Aurtengo film familiar basatiena ikusteko prest? Haupa! Albert jaio zaigu! Hazi eginda, berriro! Ezagutu Kalerriko mutikorik bihurriena! Oli Lund Kierkegaard idazlearen Albert. Herriko jendeak hau gogoko. Estatu hau gure altxorretako bat zen. Ez duzu soilik estatua bat izango! Ez, Kalerrik benetako globo kapitein bat behar du! Beraz, munduan zehar bidaiatuko dut, bai! Zergatik ez gara hasten pirata altxor baten bila? Ez, oztu egingo dugu. Globoak dituen jendeak ez ditu saldu nahi. Kaixo! Pirata bat zara? Tira, beste mota bateko pirata naiz ni. Erakutsiko dizuet nola lapurtu munduko diamanteak diena. Ideia ona dela uste duzue? Neska normala zara? Ez, azoka neska. Unibertso osoko ikuskizunik harrigarri eta zoragarriena! Hauxe da lapurtu behar dugun diamantea. Oh! Deitu poliziari! Eta mukizu horiek uste zuten nire diamantea zela. Baliteke zu baino ergelagoak izatea, Tobi. Bai, eta hori asko esatea da. Hortazki! Lortuko dute? Eta diamantea zen. Aurkitu ze gertatu zaien Albert eta Igoni. Tontolopiko alenak! Brokolia okerragoa da!